Unai vencedor, lauko lerroan Morcillo, Bake, Sanzet eta Zarraga, eta aurreri lanetan Juan horrei helduko zaio eskuina galorretara, Zarragarekin jokatuko du, Atletikeko jokalari ugari área barruan, eta aukera argi-argia izan du Bakek Jaun-Andreok, aukera argia lehen baloi hori Uxiorentzat, Ulisesek dauka baloia areartzean, erdiraketa ona, Uxioren errematea, Ezkietaren Atletikeko jokalari guztiak, Salamakaren zelaian daude, Morcilloren erdiraketa zaiakenit, erdiratu egin dezake emeretzi zenbakiak, erdiraketa García del Benzek Artolaren errematea eta gola Jaun-Andreok! Gola 16. minutuan, Juan Artolak egin du gola buru. Salamankaren jokalari guztiak bere zelaian Bakek kontrola área barruan, Jaurtik eta Bakek eta jarriko du baloia eskerrez. Zelaia erdira baloia barrutik doa, Bakeren errematea. Oraingoan ere iskin egin dio defentsarik. Aresok iskin egin dio Ulisesi, falta egin dio. Zanda, hor positxio Morcillok, Sanzeti, eskerrez pasea oian Sanzetekin jokatu du 11 zenbakia eskerregalean, erdiraketa honek, Bake ez da heldu. Eta hor txeuzue iruditan, partidako lehen txartel horia Jaun-Andreok. Aleman Pérez, epaia, Las Palmasekoa, berdegunera ateratzen. Oso lehen zati bat eta hutseko markagailua ona da, alare laburra suertatu daiteke. Pablo Cortesek gogoratu egingo ditugu 11. Gerora Morcillok Jaurtik eta ona egin du, eta orain Serrano lehen zutoinera atera du baloi hori, Ezkietaren erdiraketa 11 zenbakiak luze doa, Artolaren errematea eta gola Jaun-Andreok! Juan Artolaren bigarrena arratzalde honetan, geldikako jokaldi batean, Morcillo Artola tirleo zeukaten aurrean, eta kontuz orain Hugo Díaz kontrola área barruan erdiraketa Jokin Ezkiet. Jokaldietan eskerrez Hugo Díazek baloia loratu du, Zarragari aurre hartu dio Geuk. Salado eskuinan doka Artola, berarentzat heldu da baloia, atzera entzi dio Salado hori eskerrez Jaurtik eta Ulisesen. Baloia lehen zutoinera doa, Daniel Bibianen errematea, eta gola Jaun-Andreok! 3-0 83. minutuan, Daniel Bibianek egin du. Atasko aurrean dauka Ulises, iskin egin dio Ulisesi, eskerrez pase atzera, Sanzeten Jaurtik eta gola Jaun-Andreok! Beste gol bat Bilbao Atletikek, Oian Sanzetek egin du laugarrena, Bilbao Atletikek 4, Salamankak 0.